Arratsaleko 10:10 blogerrek, neskek eta Hollywoodeko aktoreek zer jantzi, hartaldea bezala gero joaten gara denok atzetik. Haiek jantzten dutena gero guk kopiatu egiten dugulako. Bai. Gehienetan. Batzutan bai. Beti ez, baina askotan bai. Naiz eta saiatu ez egiten, ala beharrez egiten dugu. Eta konturatu gabe egiten dugu, Xabi. Ala da, Maider. Ardiak ara, danok. Joera sortu eta ingurukoengan eragiten dutenak dira trendsetterrak. Azken moladan konturatu gara puntistak, zesta punta jokalariak zaku horretan sartzen ari direla. iPhone 5 telefonoaren telebistako iragarkian ikusi dugu adibidez, Logan San Martin lapurtarra. Beste jende askoren artean, telefono zizketan. Hey, ¿qué haces? Oh, Eduardo Lucas. Jumbo. G'day, cover. Dude. Oh my God, no. This is Dr. Flamenco. Mr. Mojito. Well, look what the cat dragged. Anuntzio honetan ikusi dugu, Logan San Martin lapurtarra. Bai, eta Inigo Gorostola puntista, arrantzale, bertsolari eta modeloagaz orain gutxi egin genuen berba Irigorrian eta kontatu zigun zelan orain dela urte batzuk berape egin zituen modelo lanak. Ondala 7-8 urte, erropa marka bat etorri zen prontoira, eta, atera zituzten argazki batzuk, eta aukeratu ninduten, agertu zen revista batean. Eta orain, Loeb luxuzko etxeak bere kanpaina berrirako ere puntista aukeratu du modelo gisa, Iñaki Osagoiko etxea, puntista Zumaiarra. Iragarkian lau kirolari agertzen dira bakotxa berean, patin gainean jokeian bat, arkuagaz bigarrena, piraua moduko batean eta laugarrena zesta puntan. Iñaki, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zesta puntan zu? Bai, nahi aukeratu zidaten anuntzioan parte hartzeko, eta aukera berri bat egiten nun, ate berri bat irekizala, eta probatzeko lehenengo proba gaiekin, eta oso gusturagatu ginen danak, eta oso gustura, holako marka handi batekin, embajadore bezala izatea, oso gustoko izan zen. Nola ikusi duzu zure burua iragarkian? Egia esan, espaldin neukan ikusi, eta nola aterako zandana, zati ezberdinak daude eginda, gero beste bideo ezberdin batzuk ere badaude, baina, aurrengo aldien, pixkat impactatu zidan, nola aterate zandana, estilo vintage bat zela, baina gero ja, baina eta horrela ikusi zanda, normal bezala ikusi. Eta berez anunzioa zenbat bider klikatu duzu? Egia esan ez askotan ikusi, baina justu grabaketa ezberdinak egiten eginan bitartian, erakusten ziguten bideoan bukaera nola izango zan, ez? Eta momentu horietan gehien bat ikusi izan dut bideoa. Bestelan ez nizibili egunero begira, baina beste ikusi dut, baina ez da izan eguneroko gauzare. Alanda bainaki, zuk etzenekien ez duzu egin beharra izan, ze berez zestapuntan ari zara, ez zaude hor posatzen ez ezer, zutakizuna egiten bakarrik agertze zara? Bideo honetan, nire zati izan da, gehien ez jokatzen ez. Eta nahiko erraz izan da parte guzti hori egitea. Baina alare beste bideo ezberdin batzuk ere badaude, grabatuta, argazkiak eta gauza ezberdinak, eta zati egiten pixkat zailago egin zait, baina danak bete ahal izan ditut, zati guztiak lotzeko genuzkanak, eta oso gustagatu dira bai Loebeko etxekoak eta baita ni ere. Luxuzko marka da, Loeb, gaur egun Louis Vuitton taldean dagoena, baina jantziak iragarkia meintzat pelotari arruntarenak dirudite, zer dira zureak, galtzak eta kamiseta edo eurek emandakoak? Ez, behai dana Loeb markako erropa zan, eta behai preparatuta zeukaten ropa guztia. Ez da gehien bat estilo vintage, berrogeta markadako erropa zutze antiolako erropa estiloa nahi zuten erabili, lau kirolariekin, eta hori izan da, ez, erropa lehengo era ipinitako izan da. Hau, grabaketa berez nun egin zenuten? Grabaketa guztia Madrilen izan zen, eta bertan egin genituen zerzio guztia, azaldudan bideo honen zati hau, eta beste hainbat
bideo ezberdinak ere bai. Bai, gero argazki batean ere ikusi zaitugu, alako krema eta kolonia poto handi bat eskuetan duzula. Bai, hori da, argazki ezberdinak ere badaude, eta gehien bat azaldutan izan da, lau kirolariak, bere perfume potoa, eusten ez, perfumeak dira, 4 perfume ezberdin dira, eta kirolari bakoitza, perfume baten marka bezala gehala. Beste hirurak nor dira, Iñaki? Beste 3 kirolariak? Beste hiru kirolaria dira, bata Jordi Bakaiau, hokien jokatzen duen kirolaria, Galiziko Coruñako taldean dauna jokatzen. Bai. Gero Javi Hernández, piragüista, ja urte batzu badijoa piraua munduan, eta nahiko txapelketetan ibili izan da. Eta bestia da Arturo, Arturo da arkuakin ibiltzen da kirolaia, eta behar Madrikoa da. Ezagutzen zenituen aurretik? Ez, egia esan ez. Baiek, xantzan gehien bat, baiek guzen egin zituztela proba batzu pasartzeko, ezta? Bai Arturo eta Javi piragüista. Baiek bilizian, sartu nahian, modako munduan, ez? Eta Jordi da niri, lo efetxeko deitu zuten, aber nahi genuen parte hartu anuntzionetan, eta horrelaxe bezagutu ginen nadak, ez? Grabaketa egunean Lauro elkartu ginen, erropak eta ematen nahi zigutenean, orduntxe ezagutzeko bere izan gena. Eta hau, oraingo gauza bat da, edo zengura dut zuek hau gauza puntual moduan daukazue, edo aurrera begira be esan dizuete behar bada beste zertarako be dituko dizuetela? Momentuz hau izan da, ez? Izan da partea hontan hartzeko, eta gero, aurrerantzian, zoze lotzeko aukera baldin badago bi aldetatik, zerbait egingo dugu, eta bestelan, guain egintakoak ingatuko behar. Iñaki, baina zergatik sortu dalako ikusmina eta alako moda puntisten artean? Zuek somatu duzu, modako kirol bihurtu zaretela, edo ez kirol, baina bai modako kirolari eta pertsona? Egia esan, ez? Niri aukera mantzidaten nien hau egiteko, horrein digandetzen ezer, ez iPhoneko anuntzioa eta ezer ere ez, ikusten da, jendeak, markak, behaiek gauza ezberdinak ere nahi dituztela ipinite anuntzietan, beti laukiro ezberdinak ez dutela nahi erabilita, oso gauza positiboa da ez, zestak, azkenengo hilabetetan, holako marka importantietan parte hartzia, bai, ona da, munduan zehar erakusteko, eta impulse txiki badan hau zesta aurrera moduan hobekuntza batek hartzen duen, da danantzako gizaten da. Zugan lan dabe, aurretik Details aldizkarian be egin duzu sartu irtena. Ez dakit horre anuntziorek egin zenuen, anuntziorek ez, argazkiak aterako zizkizuten hor? Details magazine nindun, egin bat izan zen, nire eguneroko bizimoduan, ze gauzak egiten dituen, elkarrizketak eta horrelako kontuak izan zidan, da, oso esperintza politxe izan zen hori bai, da, horrelako gauza ezberdin gehiago aldien atea. Momentuz, horrengo hilabetetan, beste dokumental bat ere atea berduen erekin, izan zen Kaliforniako beste enpresa batek aukeratu zidan, nire bizimodua eta nire gandik zoze ateratzeko produktu bezala behaiek. Produktu bezala ez, gehien bat zan, Red Bull markak, jende honekin itezun da, eta behin nahi zuten, niri erabili Red Bull bezalako dokumental baten sartzeko. Esan digute Miamiko frontoiko izarra zarela, Iñaki. Alan dabe zure eta modarena, ez dakit, aurre ikustekoa zen, kontuan hartuta Milanen debutatu zen nuela? Ez pasarelane frontoian. Ez dakit, esan, neria, ezan jokatzia da, ez? Edo beste gauz ezberdin hau dana bateratzen baldin badia,
aprobetxatuko ditut, ikusi ze gauza ezberdin dian, da aldan probetxurik onen atea guztiei, da, hartaka zestare ezagutzeko aukera gehiago da ontzala mundu txiki honetan. Esei aldiz izan zara munduko txapeldun, titulo mordea daukazu, baina gero esan digute frontoian aritzeaz gain surfzale eta surflaria ere bazarela. Bueno, surfa txikitatik eukide guztoko kirola, ez? Bai, gaztetan bazin izan, 7 urte eskala bai pua, taulakin, eta gaur egune bai, beti denbora libre edo por txikia da eskaten nian, pixka egiten, ezta? Ez eta aukera asko egiten, bizurra egiten da, lezien bat egitzeko ere bai, surfian oso peligro handik da, bai arrokak, bai movimentu ezberdina dialako, eta bai, egitetan taldanean, beti baino bat edo hartzen dut, batez ere maia kontartzen lagunekin, da arratalde politiko pasa izaten. Aizu, eta gitarrista ere omen zara? Bai, bueno, talde honetan, The Usual Fellas taldean entzun dezagun. Hau da zuek egiten duzuen musika, Iñaki? Bai. Bueno, musikare nire gustoko da, ez? Bai, txikitatik gustatu izan zait, eta badia urte batzu gitarra jotzen hazen nintzala, eta, bueno, hor nabil ez da, Miamiko talde batekin jotzen, eta artentazian estenatokian ere parte hartzen deu, da, bueno, pintzat, nik esaten eten bezala, ez? Bai, frontoiko mundu pixkat ahaztu ez, baina pixkat diskonektatzeko moduan, gitarra oso probetxeko dakat, eta jende ezberdin batekin bat tratatzen dut, eta oso pozik ibiltzen nahi. Taldekideak zer dira amerikanoak? Bai, bueno, abeslaia amerikarra da, eta beste guztia argentinakoa dira, eta ni talduna. Ja. Baina ingelesez abesten duzue, edo abesten du? Bai, abeslaia inglesez, inglesezak egiten bakarri, eta ez da beste aukeraiko. Iñaki Osa Goikoetxea, modeloa, zegeiago, gitarrista eta tarteka puntista. Hori da. Danetik pixka bat, danetik zozenatu dela teatzen. No? Baina mina dago, Florida alde horretan Euskaldunekin, zure orain dela pare bat aste hitz egin genuen Inigo Gorostolarekin. Eta ari ere deskurritu genizkion, bertsolari ere badela, eta arrantzale, eta puntistek badaukazue, beste bizitza askorako tartea. Bai, bueno, ez da bakarkan, ez da munduan norbean bizimoa ez, gauza ezberdin gehiago dabe, ez da izan puntik importantina, gauza ezberdin gehiago egin daitezke, eta, bueno, bakoitza guztokoa duen, Inigo arrantza gustatzeko, niri surfa eta gitarra, eta, bueno, bakoitza gustatzen zaion aldun gitarri egiten badu, gana pozik ibiliko gara. Iñaki Osa Goikoetxea, eskerrik asko. Bale, eskerrik asko zuei da ondo izan. Ondo segi, aio.